Entatu zate San Juan balea ontzian asuntuaz. Alba holan, jarri diaiten ontzi bat, lehenko garaikua bezalakoa, lehenko prozedimendu tradizionalekin, ez dizmatu urte pasaitu egiten. Da pixka tatxete bezala, zantu emila da masa egiten. Hau intzat bukatu indute. Horindik ez, flotatu dute baina, ez? Bueno, ez da ondoratu. Diru publikoak indako izateko nahikoa egin. Eta behin intentzioa da egitea ibilbide tradizionala, ez? Barko originalak egiten zuena da, oso ideia polita detaila batik ez baldin malitz. Barko originala ondoratu intzala. Alde hon bat baita ere, esan dute jende ezaguna jongo dela bertan, segurenik Jon Maia. Humbiardia da jateko tradizionalak eman behar dituzte, jateko urik ere, txarra jartzen da orduan, sagardua eta rona eta olako kontuak eman behar dituzela. Esatet, pasanai baldin behituzu ez izan bat hilabete, egun oso mozkorra dauden eta dutxatu gabe dauden gizon batzukin, saltu unibertsitario pixu bat.